bakitzailea sartzen gara, bederatzi garren puntua. Euskera sustatzeko, ekintza planean, lana, 2014. /2017. Punto número 9, planificación para la promoción de euskera 2014-2017. Gaia, euskera, hezkuntza eta kultura, jokoz, informazio batzordean ikusi zen. Este tema se trató en la Comisión Informativa de Euskera, Educación y Cultura. Bueno, batzordean komentatu bezala, euskara sustatzeko plana ekartzen dugu osoko bilkurara, 2014-tik 2017-ko plana. Datozen urteetan ba, hizkuntza plangintzak euskararen bilakaren indarguneak baliatu eta ahuleziak zuzentzeko asmoarekin eta hurrengo urteetan ba, garatuko den hizkuntza politikarekin ba, neurri proposamenak jasotzera dator eta esan bezala aurtendik aurrera 2017 arteko ba, plana ekartzen dugu onartzeko. Berta, zerbait esateko daukazu? Ez? Teresa? Gontzal? Ez? Bale, ba, bozkatuko dugu. 9. puntu honen aldeko bozkak. Por lo tanto, este asunto queda aprobado, beraz, gai onartzen da.